Kaixo, gaur azalduko dugu Google Calendarren dauzkagun egutegiak ikasturte amaieran nola ezabatu datorren ikasturtean hasteko garbi. Gmailen gaudela, Gmailen edo Googleetik, joango gara aplikazioetara eta hemen daukagu kalendar. Kalendarren hemen ezkerretara ditugu hainbat egutegi. Ikusten duzue, adibidez hau, da Classroomek berak sortzen duena. Beraz, aurtengo Classroomeko klase bat izango da, orduan komeni zait, ezabatzea datorren ikasturtean garbi egoteko. Oso horreza da, gainetik pasatzen badut xagua, egutegi honen gainetik, isa bat agertzen zait, isa honi eman, eta galdetzen dit, ezabatu nahi duzu? Esango diot baietz. Hau ez dut ezabatuko, ze berez nirea da. Hemen ikusten duana, bat A eta bat Bkoak hau dira gelako egutegiak. Gela bakoitzak dauzkan egutegiak. Beraz, nik datorren ikasturtean ez dakit zein klasetan emango dudan, hauek ere ezabatuko ditut. Ezabatu. Ikusten duzu hor egutegia jartzen duela. Eta hau, beste hau ere da, Classroomeko egutegi bat. Izendatzeko modua ezberdina da. Hemen teknologia ikasgaia jartzen du, DBH bat A. Baina, Classroomeko klase baten izena dauka. Beraz, hau ere, ezabatuko dut. Ikasturteko egutegia eta jarduera osagarriena ez dut ezabatuko, ze hori datorren ikasturtean ere berdin jarraituko du. Horrela, garbi gelditzen zait, eta datorren urtean ikasturte hasieran gehitu beharko ditut geletako egutegiak eta Classroomeko ikasgela edo klase bakoitzeko sortuko zait automatikoki bat. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.